Tarte hau Tolosa Motorrek babestu du, Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere. Aurtengo ostiralmean ere aurpegi taldeak ez du hutsik egin, Leidorren izango da. Kontatu guzu aurtengoan, gaurkoan ostiralmea izan da, zer ikusiko dugun hemen Leidorren? Bueno, ikusi urtero bezala, pixka katxondeoa, aber jende ondo pasatzen eta nik uste jendea tortzeala barraiteko gogokin da, lortze deun, beti bezala. Aurtengoan ze gai jorratuko da, zer ikusiko dugu hemendik gutxira estenatoki gainean? Denetatik ongo da, pixkat katxondeo pixkat, playbackeko numeroko ongo die bai zuzenein pixkat moldatutako numerok gure estilora moldatutako numerok bai ongo die. Kartelan azaltzen da bezala, gaietako bat, numerotako bat izango da monja inguruko numero musikal bat. Anteko gea eta pixkat moldatuko dugu arpegiko katxonde hori bilduko duen estilo batea eta ondo ateatzen zaigu. Zenba denbora damakizue gaurko ikuskizun hau prestatzen? Egia esan urte osoa, batzuk gehiago beste gutxio, baina egia esan maizut, bat bukatze deunen, urrengo urteko espektakula prestatzen hastegea. Así que ensaiatzen hilabete bat ola damakiu, baina prestatzen denbora desente ematen digu. Asko kostatzen alda, horrelako funtzio bat edo antolatzea? Bai, desente, zatik ideiak atea bardie, denak adosion bardeu, dena gustoa, eta denak ondo pasa bardeu baita prestatzen eta aktuatzen. Eta hori lortzea konplikatu xamarra da. Zugarrizko arrakasta izaten duen ikuskizun bada, urtero Leidor bete egiten da, zergatik etortzen da jendea? Lehen esan dizuten bezala nik uste ondo pasatzuela jendek eta hori eskertu diteula. Barra pixkatin, lagunak eta ezagunak pixkat ondo pasatzen ikustea, estenarion, eta nik uste horrek asko iteula gaur egun. Pentsatzen dut ikuskizuna eta gero parranda pixkat edo egingo dezula ez da? Bai, hori da puntu importante bat, dena bukatu eta egia esan gusto hartzen die gintoni pare bat eta bai, gusto egotegea bai, bukatutakoan. Batez ere ondo atatzen bada. Bueno, Edurne, ikuskizun hasi aurreko minutu hauetan, kontatu guzu nola sentitzen zean eta nola sentitzen zareten taldekideak. Azkeneko momentuak izatei urduri otegea, tope otegea gainaz, pixka kesi bazkaldu deula eta ardo pixka ataztea, tope otegea, baina batez ere urduri, oso urduri. Zen izango gaurkoan zure egitekoa? Aurten lan desente jarriate eta gioi desente ikasi hori izan ditut, baina atea behar dut amonan aziken, geho beste baten atea behar dut dantzari bezala, emigu jasen dantzaritako bezala, beste baten debate bateko buru bezala, eta hainbat tokatzen zaizkit, aurten desente dazkat. Aipatu digute ikuskizun bat bukatu eta hurrengo urterako jada ideia edo pentsatuta izaten denzuela, pentsatzen dut prestaketa lanak handiak izango direla, ezta? Bai, eta ni lasaiago tenez, baina hemen batzun makina batzu die, aurten jateie hurrengo urteko pentsatzen, da ni lasaiago, hendik hasi berri naiz, da ez dauket kargu gehiago horrekin, baina bai, eta prestatzen, batzuk ja hurrengo urteko gauzak ideia prestatzen, da bai. Eta ideiak ez aldea bukatzen? Hemen batzu makina batzu die. Gainaz, egun guztiz da internetik bida zer da den, da eta bestea, eta ni lasai egoten naiz, baina batzuk ez makina batzu die batzuk. Bai. Taldekide desente aterako zarete holtzaren gainera, zerk motibatzen zaituzte bertan parte hartzera eta bertan ateratzera?
Bueno, nik uste batez ere humorea eropuntu bat ebauke, hoi baldintza uste bakarrenetako dela, ze hemen bakoitza bere eropuntu hauke, eta humorea eta gogoa, eta gero, bueno, elkarrekin kriston ondo mategea, eta kesi parpatzukin da eta oso ondo pasatzen dugu, gen saiotan da kriston parrak egiteko. Lotxa gutxi ere izan barko da, ez da estenatoki gainean horrelako gauzak egiteko? Hoi da, gainaz, kontutan hartu aurpegi zerbaiteatik izena du honek, da mutxakara delako ez, así que bai, batez ere lotxa gutxi, etxen uste dugu. Esan barra dukagu, Leidor urtero bete egiten dela, gaurkoan ere beteko dela, zein da betetzeko sekretu hori? Bueno, kontutan hartu behar da hauek 37 urte amakizki hemen, eta horrek esan nahi du lanak ondo ituela eta entretenimentu badala, ostiraletan bakiu ez da asko oten Tolosan, orduan modu bada osteuneko agia pasatzeko egun bada, eta betetzen balin bada, ni uste lana ondo induelako, ondo ikedeulako, eta hortxe gaudelako. Aunque debo de admitir que tengo que llevar un suspensorio, mi madre ya está mayor, tiene alta la tensión y tiene anemia. Y una noche sí se encuentra mal, grita de esa manera. Tarte hau Tolosa Motorrek babestu du, Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere.